Osan dezakegu, Gipuzkoa Encounter dela, Gipuzkoan ematen den informatika topaketa esanguratsuena, eta Euskal Herri mailan bigarrena izango izateke Euskal Encounterren ondorenean. Euskadiz osotik zein estatutik etorriko da martxoaren 18-tik 20 bitartean jendea, eta aipatu ahal izateko benetan egurranakotasun hori ireki ginen inskripzioa 250 persona 3 ordutan akontatu ziren. Eta inaugurazio horretan bertan 6 gaztek parte hartuko dute dantza saio batekin, bereiek sortutako dantza saio batekin. Eta elementu importantea eta berritzailea aurten ekitaldiak ez direla Usabal kiroldegira mugatuko, ezik eta baita ere Tolosaren erdigunera ekarriko ditugula. Eta Tolosaren erdigun horretan 2 edo 3 espazio izango ditugu. Bat, Euskalteleri esker autobus montatuko da trianguloan, edo zein Tolosar, edo zein Gipuzkoar, edo zein Euskaldun daukana, edo zein arazo, edo zein zalantza ikuspegi informatiko batetik, joan daiteke area eta zalantza hori argitu. Bigarren espazioa izango da kulturetxea, eta kulturetxean izango dira ikastaroak, doaineko ikastaroak, bakarrik dagoen baldintza bakarra da aldez aurretik apuntatzea. Eta hirugarren elementua Tolosara, erdigunera gerturatzeko feria izango da antzerki saioak izango ditugu larun batean. Aldi berean, Tolosan zehar baitare emango da artearekin oso lotuta dagoen beste elementu bat, eta da Nueva Yorken Adam Bartol arkitektua zein artistak egin zuen idei bat oinarri bezala hartuta, GKO galeriak egin du plantamendu bat, eta da Tolosan zehar hainbat pendrive egongo dira paretetan itxatxita. Horrek zer esan nahi du? 20 pendrive horietan egongo dira programa ezberdin. Edozein gazte, edozein persona joan daiteke bere ordenagailuarekin pendrive horietara, eta pendrive horietan dagoen informazioa dauden programak eta bar deskargatu.